Getxoarten sormen garaikidea agerian jarri nahi du eta baita publiko anitzak estimulatu. Esaterako sortzaileak, arte munduko profesionalak, artezale gazteak, edota artea gustuko duen pertsona oro. Hautatutako arte proposamenen inguruan, jarduera programa zabala antolatu da. Adibidez, tailerrak heldu zein gazteentzat, hitzaldiak, bisita gidatuak, eta baita arte eszenikoei loturiko ekimenak ere. Azken horien bitartez, artearen mundura heldu nahi da ikuspegi ezberdinez. Hala ere, Getxoarteren beste proiektu batzuk ere bilduko dira. Artearen zehar larrotasuna beste sektore batzuetan erakusten dutena. Ezin dugu ahaztu, Getxoarteren hezkuntza nahia, izan ere, adin guztietako publikoak artera gerturatzeko karpan izango den programaz gain, aipatu behar dira Artazarromon bigarren hezkuntza institutoan egiten diren eskola sordu kanpoko tailerrak. Tailer horiek arte batzilergoko ikasle zuzenduta dago eta horien bitartez arte praktika garaikideak hurbildu nahi zaizkie gazteei.